Erortzeko arriskuan dauden etxeen gaia denon ahotan dago azkenaldian Baionan. Prebentzio zeuren etxeetatik joan behar diren familiak edota pitzadurak dituztenen kasuak. Baiona erortzen ari da entzuten da ezkerreskuin, eta herriko etxeko hirigintzako arduradunekin izan gara egoera zein den argitzeko. Votre terme selon lequel la ville s'effondrerait du tout. Inolaz ere argitu nahi izan dute. Mezu lasaigarri bat eman nahi izan dute, baina zifrak hor daude. Le mot effondrement, mais il y a un risque qui justifie que des mesures immédiates soient prises. Donc on a 7 situations de péril. Zazpi eraikin daude une honetan bere halako arriskuarekin eta 30 inguru arriskuarekin, baina ez bere halakoarekin. Kaltetuetako bat da Benjamin. Actuellement, on était parti d'une rénovation. Eskailerak berritzen ari gara eta bestalde ondoko etxe bizitzaren egoeragatik eta abearen egoeragatik ere abisu egoeran gaude. Hau da, nahita ez lanak egiteko beste fase batera pasa aitzin eta ondorioz On va devoir évacuer au minimum un mois. Gutxienez hilabete bat joan behar gara etxetik. Baionako irudi ospetsu honen gibelean, eraberritze lan handiak egiten ari dira azken urteetan. Enpresa horietako batean egiten du lan Pierre Dukasuk eta hainbat etxe bizitza eraberritu dituzteia da Lapurdiko hiriburuan. Baiona hiri zahar bada, erdialdeko aruan hasia izan dena. Egitura horiek behar dira zaindu, behar dira entretenitu, eta egia da batzutan toki batzuk pixkat baztertua bezala egona dira, ez duzte ez badara lanak segitu, eta olakoetan bai gertatzen aldira egoera ikusten dituguna azken momentu horietan hor mizan perrilderako horietan emanak direnak. 15. mendekoak dira eraikin hauetako batzuk eta euren berezitasunak atxikitzea ezinbestekoa dela dio. Eraikin horiek hastapenean egina izan dira 15. mendetik goiti. Gero Baionan tokia honitzetan bezala goitituak izan dira, 18. 19. mendean berriz upatuak izan dira. Baina bakotxa badu bere estiloa eta entzatzegira behaz patrimonialki kontserbatzen aldiren gauzak agerian emaiteko eta berriz lehengo teknikak erabiliz, gixuzko lanak, arrizko lanak horiek berriz garbian emaiteko. Karriketatik ia oharkabean ikusten diren atari kipi eta estuetatik sartuta, ingeniaritza lan izugarriak egiten ari dira. Horregatik, horrelako eraberritzen lanak etxe bizitza berri bat egitea baino askoz lan handiagoa dela dio Pierrek. Lehenbiziko pisua arte arrizkoak dira. Gero goititzeak badira argamasekin eginarenak, behaz egurrezko zutabeak eta erdian brikazkoak betetuak direnak. Edo arteko paretak horiek ere behaz arrizkoak dira. Behaz nahasketa bat bada harria, gixua, brika eta eurra. Eta horko materialekin entzatzen gira inahala lehengo materialen atxikitzea eta berriz moldatzea, baina toki batzutan edo estatu txarrian balin bada edo ez badu bere funtzioa untsa betetzen, orduan ordezkatzen dugu eta beste material berria emaiten dugu. Pitzadurak agertzean zer egin behar den adierazi digu. Profesional bati galdea egin, eta gero dinamika emanen da martxan, jendek badakite zein behar den, badute ikuspen zabal bat, jakinez ondoan auzoan ze gertatu den, zer egina den, nola egina den, eta horrek ekartzen du ere aterabide baten mentura eta ikusteko zein behar den, ea zaindu behar den eta olola utzi behar den, edo lanak engaiatu behar diren, batzuk lan txipiak dira, beste batzuk lan kozkorragoak, horiek ere piskata aintzinetik ikusten aldira, eta ez, bada usaian aterabide haunitz badira botatu aintzin. Une fissure, ça ne signifie pas immédiatement danger ou même pitzadura batek ez du nahita ez esan nahi arriskua dagoenik. Hala ere, zaintza lanak hirigune historikoan astero egiten ditugu. On l'a constaté nous-mêmes puisqu'on est en vigilance permanente, notamment sur le centre historique. Familia askok baina ez dute abisurik ematen, jakin badakitelako ostean etorriko diren lan guztiek dirutza balioko dutela eta ezingo diotela aurre egin. En fait, ça monte tout le temps, on en est en gros à 250 000 euros. Lanen diru kopurua emendatzen ari da etengabe 250.000 euro gutxi gora bera. Lau bizilagun gara, 62.000 eurotik gora bakoitzarentzat. Le moins 65 000 euros pour moi aujourd'hui.
Etxea saltzea ere pentsatzen ari da, geroz eta ohikoagoa da Baiona txipiko bizilagunen artean. Niretzat ez da posible pagatzea eta ez dakit zer egin, beraz, niretzat posible da saltzea nire apartamentua. Kezka eta arrangura nagusi Baiona erdiguneko eta Baiona txipiko bizilagunen artean. Bada dinamika komertzial bat, bada ondoan bizi diren jendeak, eta horiekin antolatu behar gira, berezia da, antolaketa zorrotza da, materialen ekartzeko, kentzeko, badira ordu batzu nun hartzen algiren beste batzuk ez, bada horreka berezi bat atxikitzeko. Mantentze lanak erregularki egitea ezinbestekoa dela diote. Batzuetan gertariteke mantentzen lanak erregularki egitea eta ondoko eraikinaren mugimenduengatik arazoak izatea. Le sujet de l'entretien est un point très important pour éviter des situations de... Hala ere bai, mantentze lanak ezinbestekoak dira diote herrikotxetik. Azpiegiturek dute pixkat jokoa hartu eta nolaz lotuak diren, elgarri sustengatzen dute eta batzutan badira horreka biziki zailak atxikitzeko, behaz beti begizoroz batekin ikusi baritugu, horien azkartzeko. Oreka, xutik iraun eta xarma atxikitzeko.